Elkanoren lehorreratzea. Tira, guk Getaiko desembarkua. Getaiko desembarkua. Getaiko desembarkua 100 urte betetzera doa, eta 100 urte hauetan belaunaldiz belaunaldi igaro da testigua. Barnean daramagun zerbait da. Ospakizun honek zerbait berezia badu, itsasontziaren sarrera da. Denak zain, badian, kanpai eta kainoiak airean, eta ileak puntan jartzen dituen isiltasuna aldi berean. Eta nola ez, Vangelis. Baina 100 urtetan euri asko egin du, batez ere uda honetan. Eta eskerrak gauzak aldatzen joan diren pixkanaka bada ere. Batzuk musu eman diote lurrari. Besteak saltoka pasa dira. Eta hainbat balantzaka. Bakoitzak bere modura, bakoitzak bere eran. Aldatu dira itsasontziak. Aldatu dira karrozak. Eta baita pelukak ere. Oi ama, pelukak. Gaur egun pentsaezinak diren gauzak ere egin ditugu. Ze egin ote zuten indio haiek karrozari tiraka aritzeko. Eta parte hartzea ere zabaldu da. Edozeinek du karroza gainean joateko ohorea. Izan gizon, emakume edo beste edozein sentipen. Edozeinek du marinel gisa nao Victorian lehorreratzeko aukera. Ondoren gotza, bertan behera utzi, eta zozketak hartu du lekua. Jakin bagenekien, ez zirela Getariara iritsi, noski. Sanlukarrera baizik. Baina azken urte hauetan, ikasi ere egin dugu. Elkano, mutil gaztea zen. Garaiko euskal itsas gizarte baten adierazle. Etzen kasualitate hutsa izan. Eta badakigu, ez zirela 18 bakarrik iritsi. Eta jakintza berria kontuan hartuta, belaunaldiz belaunaldi transmititzen joan den ondarea, gaur eguneratzea tokatzen zaiguk guri, getariarroi. 100 urte beteko ditu herri ondare honek, eta datorren urtean, nik, zuk eta guk, nire, zure eta gure modura emango diogu jarraipena. Orain 500 urte, gure txikitasunetik munduari ateak ireki genizkion. Eta 500 urte geroago, itsasoari begira jarraitu nahi dugula, adierazi nahi diogu munduari.